Bueno, naiz Maitane Campos, nator azaltzera nire proiektua Kenopsia. Kenopsia hasi zen pixkat begiratzen nire proiektuen orain dela 2 urte hauetan egin ditudan proiektuen analizia egiten. Eta bereziki ikusi neban nire proiektuak bai hutsaren kontzeptua oso presentzialki zekatela, ez? Adibidez egin neban proiektu bat bakardadearen inguruan, eta azkenean hutsa kontzeptu hori lantzen neban, bai emozionalki bai hutsa tratatu lan baten musikaren inguruan, eta gero bai egin nuan Arima Maite dela tetrapakeko lan bat, eta bai pixkat bilatzia zure izaera eta ez dozuna erakusten ateratzia, ez? Eta Kenopsia azkenean da hutsa ikustia, eta pixkat bizibilizatzia zer dan hutsa jendeantzako, ez? Bai kontzeptuki eta azkenean jendeak ez dakilako zer dan hutsa. Eta pixkat nire bilatu neban nahu dela azkenean dela absentzia guztia hutsa, eta bai dela emozionalki, bizualki eta mentalki eta fizikoki, ez? Eta jendeak ez dabela hori oso ondo ezagutzen, eta ez dakila zer dan hutsa eta ez daki hori esteriorizatzen, ez? Eta pixkat hori nahi neban, ez? Nire helburua zen hutsa adieraztea. Hasi nintzen pixkat nire referentiak bilatzen, eta hasi nintzen analogikoagaz pixkat ikusten, bai tularen nahi neban sartu tela desberdinak eta material desberdinak, eta hasi nintzen hori referentenek dela Duna Baiez, da Valentziarra bera, eta erabiltzen dago bere proiektu guztietan analogikoa eta kankutsua bai uraren erabilera gaitxik eta beren koloriak eta holan asko gustatzen jatan referente bat da, eta gero materialen erabilera bai oso ondo etorri jata nire proiektua egiteko. Gero Camille Carbonaro, neska honek egiten dauz gehiago maketazio desberdinak eta adierazpen desberdin hauek, eta bai gainera lantzen dau argazkietan kentzia, satixak, tapatzia eta pixkat bai hutsaren kutsu hori adierazten dago. Maketazio desberdin bidez, eta gero bai maketazioentzako niretzako referente handia izan da, zen maketa dut proiektua. Gero, Aitan Egoni neska hau da Euskal Herriko artista bat, eta lantzen dago asko eskanerrakin gauzak, bai apurketak eta bai manipulatu eskanerraren bidez. Eta izan da referente oso garrantzitsua, zen ni nahi neban bai plastikotasuna lantzia, eta honen arira asko lagundu jata. Hau ikustia eta nire proiektuan adieraztia. Gero, Martina Matencio, neska honek emozionalki adierazten dau bai poseen bidez eta modeloen bidez lortzen dau erakustia emozio desberdinak. Eta bai nahi neban aktoriegaz bai lan egin, eta nire proiektuan aktoriekin lan indot. Horregaitxik oso kontutan eukiot emozionalki zeo zerra adieraztia. Gero, Marta Mas bai beste Martaren arira, berdina. Azkenian emozioak transmititzen dauz, bai beraren azkenengo liburuan lantzen da, beraren emozionalki eukiduan arazo bat, eta transmititzen da liburu baten bidez, eta pixkat poesien eta hitzekin bai jartzen da, eta bai oso baliagarri izan da. Gero, Angelika García, izango zen pixkat produktuekin manipulatzen dituen artista bat, eta bai plastikotasun hori lantzeko beste era bat zanez, lagundu jata asko alderatzen bai argazkiak beste modu batera, eta manipulatzea. Gero bideogintzan sartzia, Arriguri da produktora bat, eta egin zuten bideo dela El Trapo, neska baten bideoklipa, Idoia ditzen dana, eta pixkat erabiltzen dituan materialak, telak, eta erreferente handia izan da niretzako, eta gero kredituetan lantzen dago apurketen zentzu hori, ez? Manipulatzea argazkiak, apurtzia, bai zeloakin jartzia, eta gauza hauek egitea, ez? Gero dau Izaro,
dala oso blanko, bideoklipa. Gainera, oin nau praktiketan estudionekin, eta beraiekin bebai eukidot harremana eta lagundu indostie bebai proiektua ikusten. Eta erabiltzen duten argisa eta koloriak niretzako izan da oso baliagarria, argazki batzuk inditut argi nahiko fuertiakin, eta koloria tipo analogiko kutsu hori eukitzia bebai asko gustatzen jata, ez? Eukidot oso kontuta. Gero pelikula hau dela Portrait of Lady on Fire. Erabiltzen da, berez historia da, neska bat, doia eitxera retratu bat, alta, jauregi baten bizian neska bateri, eta bera ez da lagatzen ikusten. Eta pelikula osoan ez duzu beraren aurpegisa ikusten, eta pixkat hori tapatzeko kontua, utzaren beraren izaera ez duzula ezagutzen, eta azkenean ikusten da hemen, nola erretzen daben bere aurpegia eta ikusten da tapauta, eta hori bebai filman izan da nahiko garrantzitsua niretzako. Produkzioan hasi nintzen, eta lehenengo sesioa izan zen, pixkat ikusita nahi nebana adirazi, ez, uraren elementua erabiltzia, telak, eta pentsa honean hori, erabiltzia telak utzaren sentsazio hori emateko, eta gero uraren sakontasuna niretzako hori transmititzen zualako, ez? Eta pixkat modeloekin lantzen eta berai gaia botaz irten zeiran argazki batzuk, eta sesioaren argazkia jarri ditut. Eta gero, bigarrena izan zen barrualde baten, azkenean erabilin neban beste materia dela plastikua, eta pixkat horregaz lantzen eta telakime bai landuz, egin genitxuan gauza ezberdinak. Bai arropa alderatuz, eta azkenean erabilin neban arropa nahiko neutro bat, ze ez nuan nahi arropakin zeo zerra dirazi, nahi neban neutro izatia dana. Gero, postprodukzioa eta edizioa, azkenean egin neban deskartia eta kontuan hartuta, ze ataratzen zen atzian, keme limitaba zerrez, eta hori kontuan hartuta, bebai ez errepikatzia asko argazkiak, ze igual materialan ondoren, azkenean errepikako horra egiten zen, eta pixkat hori bebai nahi neban limitau. Eta gero bebai zer ikusten igual dau pertsona bat atzian, eta igual hori ja deskartau egin neban, direktamente. Postprodukzioan, rauak beti eukitzea kolore oso saturatuak eta nahiko fuertiak niretzako eta beti itxedot apaldu dana, eta gainera proiektu honetarako askoz gehiago, ez nuan nahi asko adierazi koloren bidez, igual urdina, berdea eta laranja egotia, azkenean nire koloriak direz, eta argazki guztizitan jartze dut, baina nahiko apala nahi neban dana. Gero esperimentazioan bebai, hori, aportu nituen argazkiak, impresorakin asko lan dut, eskanerragaz bebai, eta hemen pizkat ikusten da, zelan landu indoan dana. Gero argazkiak pasauko ditut, banaka. Pizkat, berez ez doiaz holan direktamente, serieka jarri ditut batzuk, ze nik maketazioan holan jarri ditut, baina, gero maketazio izango zen desberdina hori erakutziko dut, pixkat, ze ezin dut dana erakutsi. Bebai analogikoa landu dut, ez dut esan. Ze azkenean niretzako analogikoa bai emozionalki transmititzen dago asko, eta bebai ez dut ikusten azkenengo emaitza. Orduan proiektuantzako utza hori bebai lotuta zegoen. Karretiak bebai manipulau ditut, borra bain dut tixak eta... Eta gero esan dutena, maketazioa azkenean jarri ditut bakarrik horri batzuk,
kontuan hartuta nire referentiak maketazioan eta pixkat nahi neban, ez izatia oso egonkorra dan eta oso errepikakorra orduan egin dut pixkat fluidotasun hori adieraztia eta pixkat izatia nire proiektua moduan ez, osea nahiko fluidoa eta ez izatia super egonkorra dana. Eta gero erakusketa, hasi ginen, nire lagun bat ni planteatzen nola erakusketa zentzu batekin ez. Eta hau da leku fisiko bat, benetan existitzen da Eibarreko toki bat. Eta egin genuen hori, zirkulo baten planteatzea tamaina desberdinetan jartzea dana, bideoa hor egongo zen, azalpena eta izatea pixkat rekorri antzeko bat, baina ez eukitzia finko hori, sartzia eta pixkat galduta sentitzia. Eta hori, jarri genitxun gutxi gara bera, ze tamaina eta desberdinetan egotia, eta gero hasieran egongo zen zingenun jarri sketchupen telak, eta izango ziren telak hasieran egotia ez ikusteko berez argazkiak, ez? Osa egoteko tipo eta pauta. Eta hori izango zen. Eta biditxua kargatzen dago. Zuten da. Hori izango zen biditxua, grabot azkenean bi kamaragaz bat nahiko digitala megapixel gutxikoa eta bestian niria. Eta hausnarketa azkenean niretzako proiektu hau izan da oso baliagarria, pixkat esperientzia moduan manipulatzeko dana eta bilatzeko nire kutsu artistikoa. Eta bai nire argazkigintza munduan zindan nire lekua ez, pixkat hori esperimentatzeko eta ondorioztatzeko. Eta hori proiektua
hau holan lantzia, niretzako izan da oso baliagarria. Bueno, eta eskerrak bai modeloi eta mairi. Lagundu indo ez dela maketa zibakinta dana, hori, eskerrik asko.
Kaixo, egunon, Elaia naiz, eta gaur nire proiektu integratua salduko dizuet, eta proiektuan egin dituan argazkiak eta bideoa. Eta nire proiektua hasteko binomio deitzen da. Eta proiektu honen ideia dator ziklo hasieratik. Ni txikitatik animaliak eta batez ere zaldiak gustoko izan ditut, eta kirol mundu honetan nahiko sartuta nago. Eta beti izan da gai bat argazkigintzako ziklo honetan nahi egin izan dudana, baina ez dut inoiz ikusi aukera zen. Normalean proiektuak gaia klasean eman digute eta gai libreetan ez dut denbora nahikoa ikusi egiteko. Orduan proiektu integraturako pentsatu dut oso aproposa izango zela. Eta hasieran nire dilema zen zelan enfokatzen dut gaia. Badakit zein da nire gaia, baina nola enfokatuko dut. Eta orduan hasi nintzen bueltak ematen. Eta banekien nire proiektua binomio dituko zela, ze binomio hitza latindarretik dator, eta orekan dauden bi elementuen multzoa esan nahi du. Eta superondo adierazten du esaldi horrek hitza, eta baita pertsona eta zaldien arteko binkulu hori. Azkenean, biek bat egiten dutelako. Eta orduan, proiektu honekin nire helburua da, kirol mundu honekin harremana ez duten pertsonei erakutsi benetan zelakoa den, ze askotan kanpotik ideia guztiz okerra ematen du, eta aldi berean pasio hau partekatzen dudan pertsonekin berakutsi zergaitik gustatzen zaizkigun, eta zergaitik jarraitzen dugu kirola egiten ze batzuetan gogorra izan daiteke, edo ekonomikoki ez du mundu guztiak praktikatzen, baina erakutsi egiten duenari zergaitik egiten duen benetan. Eta beste aldetik bai, ez da kirola edo zaldiak egiten du dena esaldi horiei pentsamendu, sentimendu eta emozioekin erakutsi benetan zer den. Eta horretarako ikerketa bat egin nuen, hasteko ikusteko nondik datorren gizakion harremana, eta adibidez paleolitotik hasiko gara kokatzen, ze bertan ja ikusi dezakegu paretetan eta kobasuletan gizakiok zaldiak margotzen genituela. Hasieran eizarako, larruekin jantziak egiteko, jateko, eta ikusi dezakegu lehen harreman hau ez zela oso sentimenduekin lotuta zetorrena. Gero ja, historia aurrera zijoanean, Erdi Aroan, ikusi ditzazkegu ez zirela gaur egungo zaldiak bezalakoak, ziren askoz fisikoki eta txikiagoak, finagoak, gorpuzpera txikiagoa zuten, zekan animaliak ere bai, evoluzionatzen joan dira, eta orduan Erdi Aroan ezberdinak ziren. Eta garai honetan ja ikusi dezakegu pertsonai asko, gizon noble asko hasi zirela sortzen, adibidez, el Cid Campeador, bere zaldia babiekarekin, eta hori izenak hasi ziren jartzen pertsona hauen tipo maskotei bezala, beraien kideari izena hasi zitzaien jartzen, adibidez Don Quijote de la Mancharen Rocinante eta Errege Arturoren Jambre izaldia. Eta pertsonai hauek naiz fisiozkoak edo errealak ja binkulu bat dago adierazten, ze izen bat jartzen zitzaien, ziren beraien laguntzaileak bezala, eta orduan hemen ja hasten gara pixka bat gauzak aldatzen binkulu horretan. Gero, 20. mendean ja industrializazioarekin eta modernizazioarekin animaliak lanerako gehiago baztertu ziren, ze makinak eta etorri ziren, eta orduan makinak hasi ziren beraien lan egiten. Eta orduan nekazaritza aldeetan utzi zituzten erabiltzeari eta gehiago enfokatu ziren animaliak denbora pasa, entretenimendua, kirolak eta apustuek asko bultzatu zuten zaldien kirola. Eta kirola aipatuz, badago nahiko interesgarria den istorio bat dela Bienan maniobra bat egiten zeuden bitartean, ofizial batzuek eztabaidan aritu ziren eta ian hori helduko zen Berlinera arinago. Eta erritmoa zegoen mugatuta, ezin zen galopean joan. Orduan, 72 ordu tardatu zituzten heltzen eta 88tik 42 bukatu zuten bakarrik, bizirik. Eta Belgikan antzeko froga bat egin zen, baina hortik portzentai handiagoa hil zen ze zegoen erritmo mugatua. Eta orduan bakoitzak nahi zuen velozitatean joan ziren, eta hor ikusi zen portzentaia hil zirenak edo zirenak heldu handiagoa zela. Orduan, hor ja ondorio bat atera zuten eta esan zuten, bale,
Zaldiak kirol egin behar badute, gu bezala. Egon behar dira albaitariaren frogak pasatzen, proba fisiko eta psikikoak egiten, ikusteko zeinik balio duen edo ez. Eta orduan horiek ja hasi ziren, edozein kirolarik gaur egun dakizkien gauzak azaltzen. Eta Zaldiak azkenan kirolariak direlez, hortik dator. Eta bueno, Parisen 1902an hasi zen lehenengo antolatu zen buelta bat, eta bueltaren azkenean Zaldien oztopoak jarri ziren, eta hor izan zen ja lehenengoko kontaktua gaur egun ezagutzen dugun kirolarekin. Eta hortik 3 disiplina atera ziren, eta gaur egun Joko Olimpikoetan ikusten ditugunak. Gero, artean ere bai oso presente dauzkagu, adibidez eskulturetan, pinturetan, erliebeetan, dekoratzeko asko erabiltzen dira, eta Zaldia da artean genero animalistikoetatik gehien dagoena. Eta adibidez ikusi dezakegu hemen behan, Picasso Gernikan asko erabili zuela, Urano artelanean ere bai, Mark Franksen Zaldi urdinetan, Franz Marc al revés. Eta gero ja argazkigintza eta zineman. Edward Muybridgen argazki lanen aurretik Zaldiaren mugimendua adierazteko ja erabili zen. Baina hemen argazkitu egin zuen, eta adibidez Degasek eta Manetek erabili zituzten erreferentzi bezala, eta kopiatu bezala egin zuten ikusten zutena. Eta ere bai, zinema aldetik ikusi dezakegu western filmak edo film historikoak pila bat erabiltzen dituztela Zaldiak, direla oso garrantzitsuak garai hortarako. Eta adibidez, Frank Borzageren Adiós a las armas pelikulako Zaldiek Picasso inspiratu zuten Gernika egiteko. Eta gero hemen hasten gara ikerketetan sartzen, gaur egungo ikerketetan. Batez ere binkulu afektibo hori erakusten dituzten ikerketetan. Eta ikerketa berri baten arabera, binkulu afektibo hori sortzeko denbora oso murriztua behar da. Ordu erdian animali batekin egin dezakezu binkulu nahiko sakon bat. Eta hori erakusteko, Finlandiako Gizarte Zientzien Unibertsitatean egin zen froga bat, utzi zituztela 9 gazte zelai batean solte, 6 zaldirekin, ordu erdi, eta gero aber zein izan ziren beraien sentimenduak edo ze ondorio ateratzen zituzten froga honetatik. Eta orokorrean froga honetan oso positiboak irten ziren emaitzak, ze gaztek esaten zuten Zaldiengandik sentitzen zirela superazeptauz. Osea, zeukatela binkulu oso handi bat hasi zirela sortzen. Orduan oso gustora sentitzen zirela, nahiz eta hasieran distantzia pixka bat mantendu, baina oso gustora sentitzen zirela beraiekin. Baina landa guztiz ere harreman hau askoz gehiago sendotzeko batak bestea beharrezkoa da ezagutzea. Zaldiak gizaki eta gizakiak zaldia. Eta gero horren adibide daukagu ekinoterapia, dela teknika bat ume nerabe eta helduekin erabiltzen dena. Daudela 3 mota ezberdin esan dezakegu eta bakoitza da gauza batetarako. Batzuk arazo fisikoak dituztenak zaldi batean igotzeko, beraien materiala egokitu egiten da, beste batzuek igual maila neurologiko edo holan arazoren bat daukate eta zaldiarekin harremanak izateak ondorio oso positiboak dituela erakutzen digu ekinoterapiak. Eta erreferentekin hasteko, esan bezala Franz Marc erabili dut El caballo azul Zaldiak, paisaia geometrikoki adierazten duelako, eta gero ez da zentratzen bakarrik Zaldian inguruan bebai, eta askatasunan nahi du islatu horrekin. Eta orduan bebai hori adierazteko lotu gabe adierazten du beti. Osa ez dago inoiz lotuta, askatasun hori adierazteko. Gero, George Stubb izan da nire bigarren erreferente bat, berak anatomia ikasi zuen eta La anatomía del caballo liburua argitaratu zuen bere marrazkikin. Eta gehien bat egiten zituen erretratuak Zaldienak jabearekin edo jabe gabe. Gero Wibke Haas izan da, ze honek gehien bat txakurreta Zaldien argazkiak egiten ditu, baina beste ikuspuntu batetatik. Berak 3 metroko zulo bat egin zuen lurrazpian, kristal bat jarriz, eta beti ikasi zen argazkiak ateratzen animalia hauei, ikuspuntu ezberdinak, formak ikusteko.
Orduan, esperimentazio ikutsu bat dago hor. Bigarrena Steve McCurry da, daukalako gizaki eta animalien arteko harreman bitxiari buruzko proiektu bat. Eta, bueno, ez dira esaldiak agertzen hemen, baina bai pertsonak animaliekin momentu bat konpartitzen eta erlazio bat egoten. Dominantzia gabe, nahiko libre. Gero Vicente Paredes, ponikongo aukeratu dut, haurtzaroko bi mutur erakusten dizkigu, izan daiteke referente bat, nire proiektuarekin ez duena guztiz lotuta, baina beste ikuspuntu bat da. Honekin ere bai egiteko erreflexio bat, eta kontra jarritasun hori ikusteko. Ez da beti dena hain polita batzuetan, baina izan da erreferente bat, agian argazkitan ez dena ikusiko, baina niretzako baliogarria izan dena argazkiak egiterako orduan. Ikusteko beste ikuspuntu batzuk ere badaudela. Gero, Andrius Burba, bere Under Horse lanarekin, aurretik aipatu dugun, konfunditu naiz aurreko erreferentearekin, hau da, egiten dituenak zuloak lurrean argazkiak ateratzeko eta aurrekoak antzeko zerbait, baina zulorik egin gabe eta berdina. Ikuspuntu ezberdinak eta figurak ikusteko. Eta gero Jeremy Lemkin daukat erreferente bezala, peio zaldi autista jaio zenetik eramaten dutena ospitaletara jendea bere bizitzako azkenengo momentuan animatzeko bezala. Eta horri nabaritzen da, binkulu hori benetan denbora gutxian egin daitekela eta jendeari asko animatzen diola olako animali batek. Eta batzuetan ere bai animaliek pertsonak baino gehiago laguntzen dutela. Eta bien aurpegietan, bai pertsonen aurpegietan, bai zaldiaren aurpegietan emozio ezberdinak ikusten dira eta hori oso garrantzitsua iruditzen zait. Eta gero dauzkagu beste referente batzuk, adibidez Instagrameko argazkilariak izan daitezkenak, hauek ere batzuetan bai nahi izaten dutela sentimenduak eta adierazi edo momentu erabakigarri batzuk mugimendua adieraziz eta horrela. Gero, zineman aukeratu ditut hainbat pelikula, baina gainetik azalduta lehenengokoa The Rider kirolarekiko sentimendua erakusten digu, ze ospitalean ingresaturik dagoen zaldun bat ospitaletik ihes egiten du eta bere zaldiarekin bueltan jartzen da harremanetan, azkenean delako dena berarentzat. Eta benetako historia baten oinarriturik dago. Gero Spirit dela marrazkitako pelikula bat, bakero batzuek harrapatzen dute zaldia eta eramaten dute beraien kanpamendura eta bertan indio bat ezagutzen du eta harreman oso sakon bat sortzen da eta biak kanpamendu horretatik lortzen dute ihes egitea eta horrazten da beraien historia. Eta hor ere binkulu bat dago. Azkenean, denbora gutxian, erabakigarria biek batera aukeratzen dute ihes egitea. Gero, Oswine da serie bat, eta neska gazte bat zaldi bat ezagutzen du, eta dirudi hizkuntza berdina hitz egiten dutela eta superondo komunikatzen dira, eta denbora gutxian hemen ikusi dezakegu ere bai binkulu bat dagoela. Gero, War Horse, uste dut denok ezagutuko dugula, azkenean pertsonaia honetako, pelikula honetako pertsonaiak edo zer egiten du bere zaldiagatik, hasta gerra batetara joan, orduan hemen ere bai ikusi dezakegu. Eta azkenik, Yapelu, de padre a hijo, dela zaldien kirol mundua erakusten duen pelikuletako bat, eta bere zaldian konfiantza izan behar duela aurrera irteteko mundu honetan. Gero literaturan lehenengoko liburua, dela Horst Haven, dela lasterketa eta kirol munduari buruz, eta aurreko filmeak bezala mundu hori sakonago erakusten du. Eta bigarrena dela aurrekoetatik ezberdina, erakusten du gizakiak zaldi horren gandik duen tratua, eta referentzia asko egiten dira tratu horreri ze batzutan gizakiok ez gara guztiz ondo konportatzen beraiekin. Eta orduan, zaldi baten historia da, eta bere bizitza guztian jaso behar izan dituen tratuak eta sentimenduak islatzen ditu. Animali baten ikuspuntutik bezala. Eta gero, simbologia poesian ere bai zaldiekin oso lotuta dago. Erabiltzen da askotan indarra, maskulinitatea, pasio basatia eta erotismo maskulinoa adierazteko.
Eta batzutan ere bai, heriotzaren mezularia dela zaldia poesian ikusi ezakegu, adibidez, Bodas de sangre, Romancero gitano eta La casa de Bernarda Alban. Eta ikusi ezakegu hemen animali bat izatez gain konotazio pila bat duela. Depende de zelan erabiltzen duzun eta non. Eta gero ere bai irakurrin, entzun nuen, podcast bat RTV-ko paginan, poemekin, abestiekin, eta pizka bat erabilgarri izan daiteke, niretzako entzutea horrelako gauzak, informazio gehigarria beti datorrelako ondo. Orduan, entzun nuen, eta norbaiten nahi bat entzun. Gero, ja argazkien kontuarekin hasteko, inkesta bat egin nuen, galdera hauekin, eta inkesta honetan nahi nuena da jendea aske, libreki bere sentimenduak eta pentsamenduak adieraztea gaiari buruz, edo animaliari buruz, edo zer pentsatzen dute beraiek. Eta horretarako egin behar izan nuen, baimen bat ere bai, ze beraien ahotsak grabatu egin nituen, bideoak eta argazkiak egin nizkien, eta horretarako baimen bat sortu behar izan nuen. Eta gero inkestak bukatu ondoren, entzun egin nituen guztiak, eta hortik hasi nintzen hitzak ateratzen. Adibidez, engantxa, miedo, erderaz izan ziren, egin nizkien inkesta euskaraz ezakiten. Orduan, hasi nintzen entzuten, eta, irten ziren pila bat hitz, hauek baino gehiago, baina, guztiak ez ditu jarriko. Eta hasi nintzen sailkatzen taldeka, adibidez, lehengokoa positiboak, berdeak denak, negatiboak. Jakiteko nik zer da jendeak esan duena, eta nondik joan nire proiektu egiteko. Eta hasieran neukan pentsatuta, 4 talde edo 5 egitea, argazkiak serieka antolatzeio, baina gero pentsatu nuen igual, agian gehiegi zela, eta ez zela ondo ikusiko, batetik bestera egongo zelako ezberdintasun handia, azkenean independienteak izango liratekelako bakarrik serietan. Eta orduan aukeratu nuen, ideia finalarekin, nire lehenengo ideiarekin bat zetorrena izan zela, konexioa. Orduan bakarrik zentratu nintzen, hitz horietan, argazki horietan, bakarrik horretan. Ze bestela 4 edo 5 talde egitea eta seriak egitea asko izango zen. Eta, teknikoki, behar izan nuen guztia hartu, eta garrantzitsuan hemen izan ziren giza baliabidea. Ze, argazkiak ezin ditut eskalean, ez nire etxean egin, behar dut instalakuntza batzuk, pertsona batzuekin hitz egin, eta instalakuntza horietako arduraduna eta elkarrizketako pertsonak izango lirateke hemen nire proiektuan supergarrantzitsuak. Gero, garraio aldetik ere bai, mugitu behar izan naizelez, hor faktore garrantzitsu bat dago, eta hainbat izan dira nire kokalekoak, adibidez Gasteizen hemen, Santanderrera ere bai mugitu nintzen, Mungiara, Getxora, eta, dietak ere bai izan zen zerbait kontutan hartzekoa. Eta gero ja, argazkien aukeraketan, egin nuen lehengo selekzio bat argazki guztiekin, eta koloretako etiketak erabili nituen. Orduan aukeratu nituen, hainbat, joateko egiten selekzio handi batetatik, selekzio txikiagoak. Eta lehen selekzio izan zen nahiko handia, argazki nahiko nituelako, eta bigarren selekzioa izan zen benetan nire proiektua adierazten zituzten argazkiak. Orduan, baztertu nituen asko, eta zentratu behar izan nintzen beste batzutan. Eta gero edizio aldetik, kolore beroak garrantzi handia dauka nire lanean, azkenean, kolore beroek gertutasun eta tono naturalagoak bezalakoak direlako, eta bebai alaiak eta aktiboak. Orduan kolore beroek garrantzi izan zuten, orduan argazki guztiak batzuk saturazioa kendu behar izan nien, eta kolore bero hori gehiago animatu. Eta, horra adibide bat, ez dakit ondo ikusten bada, baina. Eta, argazki finalak antolatu ditut erakusteko liburu formatu batean, orduan, eskerra eta eskuina, eta, jarriko ditut. Erabili ditut ere bai, jendeak jarritako hitzak, ze izan dira superklabe nire lana egiteko. Aparte de nire kriterio propioa, jendeak esandako ere bai, asko gidatu dit egiteko argazkiak eta aukeratzeko hitzak, eta nire argazkietan zehar narrazio bat egongo litzateke, lehenengokoan ez dena ikusten zaldia, baina
adibidez, intuitu dezakeguna dagoela hor, eta gero gutxinaka hasten naiz animalia presentatzen bezala, erakusten. Gero beba irabili ditut teksturak eta koloreak egiteko diptikoak bezala. Hemen aurrekoan zaldiaren azalarekin jokatu dut, eta hemengokoan ja gizakia hasten naiz sartzen pixkanaka gure historia honetan. Eta, bueno, argazki hauekin nire panela sortu dut. Azkenean uste dut hobeto definitzen duena nire proiektua dela hitzaren definizio propioa. Orduan hori izan da erabili dudana egiteko panela. Gero, argazki erakusketa antolatzeko nik sortu nuen nire espazio zelako nahi nuen izan. Gaineko bizta honetan ikusi dezakegu L-forma nahi nuela, ze sartzerakoan jendea lehenengo biztan irakurriko luke binomio hitza eta askok ez dakite zer den. Eta orduan ja direktamente eramango die hor dagoen testu horretara irakurtzera argazki batekin lagunduta, kasu honetan dela paneleko argazkiarekin. Eta hor ja behin irakurrita zer den benetan nire ideia eta zein den proiektu eta hitzak zer nahi duen esan, baina daukate erakusketa guztia argazkiak ikusteko beraiek nahi duten bezala. Horregaitik aukeratu dute L-forma. Lehenengo bideratzeko izenburura eta irakurtzeko zer den, eta gero ja gainontzeko guztia ikusteko. Eta, bueno, ikusentzunezkoa jarriko dut, hobera bakarrik hasiko da, no lo sé. Txaran. Ja, soinua jarri behar dut. Bai. Karo, soinua ez da entzuten pantailan. Así que jarriko dut tope ordenagailuan. Ze pantailan ez da entzuten. Boa, oso da pelotazo. Ez da entzuten. Ordenagailutik jartzen dut eta listo. Jo, bai, baina erten behar naiz dela presentazioan eta no seke, bilatu. Jartzen dut tope eta bilatzen dut. Osa tope. Zenbat aldiz entzun behar izan dugu, ez da kirola? Edo, zaldiak egiten du dena. Askotan, inoiz ontokian oina jarri ez duen pertsonen gandik. Kirol ezberdina da gure. Animalia hauen gandik dugun maitasunetik hasten dugu, eta gero zaldiak probatzen ditugunean ez ditugu itzen nahi. Batzuetan hasiera arraroa da, eta besteetan beldurra ematen du, baina pazientzia, konstantzia eta esfortzuarekin ikasten eta disfrutatzen hasten zara. Zaldi bakoitzak zerbait ezberdina ematen du, eta sentsazio hori da gustoko duguna. Bion arteko gauza da, eta nahita ez pinkulu berezi bat sortzen da. Lagun arteko giro ona eta aldi berean lehiakorra. Beti zure taldekoagatik begiratzen duzulako, baina azken finean guztiak batzen zaituzten pasioa berdina da. Postasuna, komunikazioa,
Harmonia, lana, errespetua, natura, askatasuna, deskonexioa, adorea, eta hori baino gehiago da zaldiketa. Bueno, eta hori izan da ikus-entzunezkoa, eta azkenean egin dudana da argazkiekin zerikusi handia igual ez daukate, baina adierazi nahi dudan gauza berdina da. Eta erabili dudan ahotsa, bueno, aparte de nirea da, ze azkenean lana pertsonala da, jendeak niri elkarrizketan esandako hitzgakoak edo esaldiak erabili ditut egiteko entzuten den testu guztia. Eta, bueno, azkenik bukatzeko, hausnarketa txiki bat, azkenean egitea gustatu zaidan lan bat izan da, ze gai bat hasieran esan dudan bezala niri pilo bat gustatzen zaidan eta nahi nuena benetan landu zikloa bukatu baino arinago. Eta gainera giza baliabide aldetik eskertzen dut pila bat hain gertu izatea jende hori eta hainbeste laguntzea niri ematen aukera de etorri nahi duzunean, nahi duzun orduan, egin nahi duzuna, guk prest gaude zuri laguntzeko orduan alde horretatik asko eskertzen dut izan delako superlagungarria. Gero beste alde batetatik ikuspuntu txarra edo hobetzeko ikusteko, uste dut hasieratik pentsatu nuela hainbeste denbora daukada lez egiteko lana, eta hainbeste aldiz joan naiteke lez joan izela hainbat aldiz, baina inoiz planatu gabe ongi zein argazki nahi dudan egin, zein izango den ondo ikuspuntua, orduan hasieran egin dituen pila bat argazki, baina azkenean egin dituen argazki guztietatik erdia baino gehiago baztertu behar izan dut, ez ditudalako planatuta eraman ondo argazkiak, baina bueno, horretarako suerte izan dut, hainbeste aldiz joan behar izan naizela, etxera heldu argazkiak ikusit esan beste behin joan behar naiz, eta nahintzenean joan nahi nuen egunean. Gero, Maitanek lehen azaldu duen bezala, eguraldi aldetik egunero ez delez berdina izan, argia batzuetan fuerteagoa zen, orduan koloreak gehiago nabari ziren, beste egun batzuetan apalagoa zen eguna, orduan koloreak ez ziren hain saturatuak, orduan batez ere bideo egiterako orduan, saiatu naiz, doinketa batzuk egiten, apala alik eta kolorea linea berdinera ematen, ze azkenean bestela salto handia egongo litzateke, eta hori izan da nire proiektua. Eskerrik asko.